Ze gutxi zaindu dugun gure burua arrakasta esaten zaion horren azpian. Etengabe dugu ausartu beharra, eta horrek nekatu egiten du. Gaizki egiteko aukeraz, mediokra izatearen apropiazioaz, desio dugun hori ondo, gaizki eta erdizka egiteaz. Gaurkoan, astrapalan, musika, eta musikatik gainerako guztia. Zuzen begiratzen dit, esango nukenik bera baino, hobezagutzen nauela, baina margotuko naiz ditudan pintzelekin, zulo beltz guztiak estaliz, begalak margotuko dizkiot neure buruari, eta ireratuko naiz nire kolore guztiekin. Ni Olatzurkia Larrañaga naiz, Arrasateko ba, eta oin bertan nire musika proiekturik indarrienian edo daukotena da irakaskuntzako nire musika proiektutxua, eta hortxe, klasetxo batzuk emuten egotenaz, akademixatxuan, eta horixe, gero badaukat oin justu berriz berrartzeko gogua musika proiektu propio bat eraikitzeko martxa hortan berriz denbora eta gogua eta asmoa jartzeko hortan. Ze geldiko gonaz azkenengo proiektutik eta, falta motatzen dute nire esati, ez dakit, horren falta somatu dut nire bizitzan azkenengo 2 urte hauetan, ez duten nian ezarroki Eta horixe. Sortzera jartzia dinosu gaiza. Sortzera jartzia, konposatzera, ze igual baita irakaskuntzan sormena lekomdixako, baina beste era batera, ez? Orduan, zentzu hortan, horra, ikuspe begira da horra, azken handixan. Iraitza irra Aranguren, nire Arrasatearra, posposin hau, 60 gauzelako, isakinta berdinekoek eta hementxe atzea begira jarteko aukeria mutu esku ariketiek. Musika, enetzako musika oso importantia da. Momentu honetan nire ez daukete ezer esku artean, baina paide egixen hauela momentu baten nire ni intimuakin ariketa bat eiteko biherrien, eta naixakin eta musikenetako oso importantia da, ez? Inesei bela apurtute, baina plasandre gare, eta plasandretasun mota oso desberdinak iruditzak gorpuztu ditu dela, eta plasandretasun batzuk oso kanpora begiraguak izan diela, baina gutxi mima dutela nire burua, ez? Eta adibidez kontuaketana, sontxe beste jende batek gonbidatu nagoelako gauzatxo eta kolaboretan, eta zelako ondo egiten duzten, ze kantu bai da, seguramente nire ni plasandre razional hori eta nire intimua batzen dien lekua, ez? Orduen, etxien ez dakit, gero publikoki gauzak egiteko biharra hondirik daukoten bai, baina asko ariketa musike da ez da arrazoia, ez? Musike beste zerbait da. Eta orduen, hortxe ariketa ondo egiten duztien gauza horrek nire gana ekarri guran, eta batzuek kantuen ebilen nintzen, hainbat izeneko eta alde bateko kidea izendakuenaz. Eta, askotan igual ez tozu hori apropietan, eta, atzo adibidez oso politia izan beste belaunaldi bateko jendeakin, norbean kantuek ez, norbean letrak beste jende batekin kantau, eta horrek emuten dago espatasun bat sortzen dago gorputza kolektibo edana oso politia orden, hortxe hori behin jo eta hori behin jasoten du. Jo, ez gauza. Ari muturpila bat urten die, Ines naz, Ines Osina Gaurizar, isa 40 urte daukot, senyora euskaldun folklorika bat, Plasandria, musikarixa, euskalduna, eta ama bai. Eta nipe eukidot biherra apropietako gauza askona, Bai, iruditzen jagai potoloa dala baita hori be,
sorkuntza kolektiboarena, hor iruditzen jat hor dagoela meloi bat. Ni nator musika eszena folkloriko batetik, herri musikatik, eta hortik hasi nintzen, baina gero musika eszena zelan esan, komertziala bizi zen dut, bestalde batetik, eta konturatu naz bai arrakasta de esaten jakon hor argipei hortan segutxi zaindu izen duten nire burua, irakaskuntzan ibili zen naiz urte askotan lanian bai, eta nipe guztiz irakaskuntza sormenetik ikusten dut, niretako irakaskuntza bada sormen espazio bat, eta hori bekostau jat, baina baitxabe espazio publikoa eta eraldatzeko leku bat. Osea, beste erabateko plaza bada irakaskuntza, eta iruditzen jat, bai, dala oso transformantean sinisten dut benetan arteak, musika, kulturak, plazak eta gorputzek mundu aldatu aldau biela, eta benetan iruditzen jat plaza publikoa badala eraldaketa esparru bat, eta zela baitz badaukot azken aldi izan dolako, ez dut izango misinua, baina bai sentitzen dut hor egon gure dela, eta nire autopolitikoak horra bideratuta dauz. Oin gutxi urten barri naz, nire prozesu personal oso potente batetik, barrura begira jarrita, fokoetatik eta plazatik urrunduta, bai plaza maiuskuletan esaten dien plaza epiko horreitatik urrunduta, baina beste erabatera sentitzen naz oso konektatuta plazakin, eta hemen eztabaidatu aldugu zer dan plaza eta zer dan plaza, zer dan euskal kultura eta zer dan euskal kultura, eta gauza pila bat, urte asko egon naz espazio mistotan sortzen, eta azken aldian begiran eta bilatzen nabil kontzienteki espazio ez mistoak eta espazio seguruak sortzeko, eta nabil konturatzen zelan aldatzen den paradigma sortzen dugunean, aizpatasunetik sortzen dugunean, iruditzen ja sorkuntza badala oin momentuan, eta ja hemen sintesi kapazitatea hasta nire bertutetaiko gara, ez da batzu dauzka. Baina sorkuntza ikusten dut, eta bai, ikusi izan dutelako beste modu batetik, nator ama izen nintzen erarte, ama esaten dut, nire bizitzan bai izan da mugarri bat. Nire bizitza personalean, nire gorputzean, nire zaintza benetan erdigunean ezinbestean kokatzeko olako terremoto handi bat, eta nire bizitza profesionarian baitxabe. Ama eta plaza ematen dau oximoron bat diela, eta nik uste dut hor be referentea falta jakuzela, eta referentzialtasun hortan beba iruditzen jat badaukogula lan asko itxeko, elkarri lan itxeko, elkarri esku emateko eta elkarri leku eskaintzeko. Danok alaba garela eta hori dana, eta oso diferentia da aizpen artean sortzea, edo lehia batean sortzea, eta, nator urte batzuetatik sortzetik oso produktora begira, eta oso sortze prozesuan bukaeran sortuko dan horri begira, izan kontzertu bat, izan disko bat, izan Durangoko azokako eskaparateko elkarrizketa bat, izan dena dalakoa, eta oin gehiago intereseta jat sorkuntza zaurgarritxasunei behiratzeko aukera bat bezala, eta inkluso iruditzen jat, karo, dara temon, ez zaurgarria agertzea plazan, hortarako edozein plazak ez dago alixo. Ze plaza ez da espazio segura da ondako. Ez dago hori soklabia da, eta gainera nik asko pentsau izan dut, guk adibidez hainbat emakume sortutako talde bat zan, ez zan kasualidade sortu, eiz esan marko feminista batei edo gabezia batei erantzuten zutzen, ez gitzen gu, esan dugu igual, berandu arte itxiko gaudela, baina impostoranen sindrome hori oso gorpuztute aukidu, ez? Eta guk adibidez hainbat 25 bat urten hauko nik, ez gitzen, ez ditzen 15-16 urtekoa, gure inguruan jendie gauzak sortzen hasi da nien momentuen, ez? Eta hor gu gabezia bat ikusten gauen, neskak bazin guzian, baina neska taldie falta ziela, gaur egun faltatzen jarraitzen da bien bezala. Eta hor den apurua bulkada horretatik, ez? Do it yourself, lau gauza egiten ekixen, ez? Egun batetik beste, hola, venga, torri joten, zeolatzen pare bat, kontzertu pare bat, eta dinamikan egon zen. Eta karo, nik adibidez, plazarena guk oso emakume
talde bezala ite gauen, ez? Orduan gure bizipena oso desberdina da, gero urtiekin zuek oso espazio mistotan edo maskulinizauak, ze mistoak Total, hori da, egisa da, egisa. Maskulinizauak, Egisa da. esaten duen plazak ez di, emakumientzat ez di egon, eta gabitzenen gabiz oso espazio maskulinizauetan gure gorputza jartzen. Esaten da, etorri, baina ez di erosuek, orduan horregoteko kriston ariketakin behar izan ditugu, ez armaduratan kolokau behar izan gare, eta orduan nik asko entzuten dut, igual zuek batez be gizonekin, eta ibilizarienak, ez gizonak, asterisko jarriko dut. Bai, holan zela da, almohadilla bat aurretik, bai, gizona kontzeptu bezala. Kontzeptu bezala, eredu hegemoniko bat ez danez baian jarri, feminidadie bai gabitzez baian jartzen, baina maskulinean ino inguruan inor ez dabil, eta emuten dago espazio danak diela danontzako, eta ez die. Eta gainera hori pasauala, transitauala, gure gorputzapea modu baten, agertu gare, eta nahi askotan esan izan duzte, sobraktu hau itxen dugula, edo sobraktu egitegi. Eta nik esaten, pues claro, zelatxo hau, sobraktu hauko, behitu zelako zeren aurrea goiatzen, pasetan dena gurien ikusitzen dela sobraktua zein hori, eta bestien nola normala dan, sobraktu hau bizi dalako espazio guztia, horrez da ikusten dagoenik hori, orduan guk sortu behar izan ditugu, eta hori bai pentsatu izan dut, zuei entzun da gero, bizipena desberdinan, eta nizentzu horretan oso sortu egun sentitzenaz, gu, ezekixen oso ondo zelan kokatugu. Osa, apur bada hori da sentsazioa, mundu horrek, estenak, ezekixen oso ondo gu bezalako artefaktua nun kolokau. Gu gaupez, baina inguru epelarrei ez. Eta, apur baretako hori importanti da, eta batez be, violentziaz berbain bidara iruditza jat. Guztiz, eta izena jarri behar jako, violentzia guzti horiei, eta aitortu behar dutzagu gure buruai, eta, klaro, violentziak aitortzia mine ematen da, bigarren aldiz, edo ez dakizen magarren aldiz, eta, eta, gero violentzien atzetik badauke bai, beste, olako, olako esagerada batzukete garen, eta ez, baina nik itxen dut atzera oindala 20 urteko nire ni hori, eta gizon pila baten artean kamerino konpartitu batean egon, eta esan bai, oso espazio machistak, rasistak, klasistak, klaro dana, ez? Ista guztiak, zenbat zauri horrek, ez? Eta, bai, barkatu hori? Ez, barkatu zuk. Ez, nik konturatu nazena da, hain normalizetako jarrerak izan diela, ez? Nik konturatu nazela endala gutxira arte, enazela jabetu hori bizitzen nebien, nik? Osa, ez tenian kuestiona arte pixka feminismotik edo ezera, hori guztiz normalizetako gauza bada, gauza arrunt bada, eta orduan, bizira unindotela hor, ez? Baina jabetu gabe bizitzen nabien guzti hori, eta zelan normalizeta dagoen hori dana. Eta niri paseo jaten apur bat izan da, niztai plazandria, niri hori ondi hilitze jatela bezala iruditze jatez, ni ganera, hori, ni sentiru batena izan da beti, izan da zela oso musikari natezan musikak pasionatzen dagoela, ez? Musikan, ritmo dantza, aukera, harmonia, guzti horrek, ez? Musikak berak eta orduan ni beti zela oso rockerua, rocka, bluesa, jebixa, pixkat inguru hori maite izan dut, horrek bintzat tiratu usta asko, eta orduan bai, gaina, herri hontan ez dakit hemen punka eta oia eta estilo konkretu batzutatik aparte genbizen nogontzako ez zauen lekua askorik bez edo arreta askorik, orduan zerbaitin badugu behinok ez dakik, baina eta ni beti egona hori atzeko olako, eta ni erosi sentirina zorbe, igual, ni xumetasun hartan isilik gustora eta zaratazken barik, eta norainoko ni jaso duten sexismotik edo egokitu jaten papel horrek, orduan nik hori dana, horrekin danaken konturatu nazela, atzo esan daigun nola bite esateko. Atzo konturatu naz. Eta hori, ni enaz konsideratzen igual zuek bezalako plazandre edo jardunik eukidotenik, lehen esan dugun plaza edo plaza, ez esan estena toki hor edo zera famatu edo
ikusgarri edo dien horreitan enaz hainbeste murgildu, ez? Orduan enaz kokatzen zuen leku berdian, ez? Berdinian, baina... Eta orduan bai, beste modu batera ez, baina hor, atze hortan be, zelan, ez? Isili zelan jasan izin ditzudan, ez? Gauza horrek. Eta zelan, eukidoten ere mugak nire leku hori eukitzeko be, edo adierazteko ni neu nazen hori, edo ez dakit, mila... Bai, eta gozatzeko, inkluso, ez? Claro, ez da, niko momentuan nire helburua Plasandre bezala, zinik bai konsideratzen az Plasandre, eta ez maiuskula jartzearen edo minuskula jartzearen iruditzen jat beste ofizio badala. Ni musikari izanaz eta Plasandria naz. Izen dal naz musikaria Plasandri izan bari, eta izen dal naz Plasandria musikari izan barik. Baina bi ofizioa gorpuzten ditut eta bizi ditut pasiñoz gainera, Badaukot nire musikari jardunakin zer ikusi daukien gauzak, ez daukienak egin beste plaza, eta ez daukienak plaza espazio publikoana, Espazio publikoak, gero hemen ez da bai daun dixa zabalua logu zer dan espazio publikoa ez ere, baina plaza nik hortik bizi dut, eta plaza izan daikela ez natoki oso arristatu bat, edo plaza izan daikela, bueno, Etxeko Andria den bezala niretako ofizio bat bezala, ez? Plaza Andrea beste bat, eta... Eta guztiz dago gainera pasiñoekin, ez? Momentu baten violentzia gauzak igual ifrantzu oso judeo-kristau agaten mutan dago gauza super separauta dauzela, ez? Dau violentzia eta orduan dau txarra eta orduan ez. Claro, ez da hola. Claro. Osea, Plasandretasunak edo ne boteria mutan dago. Claro. Alduntze bat, ez? Tani igual feminismotik hitz bat edo kontzeptu bat edo idea bat oso gainera txarto ikusi xauki duena, bezala, mutan dagoelako boteria dela zerbait txarra. Claro. Boteria gorpuzten dozunean, da potentzia bat izugarri xa, batez be, danok sentiru garelako, ez? Naiz lehengo filara txiki goiaz, munduti txiki goiaz elako. Holan ibiltzen erakutsi duzkuelako, ez? Orduan, fatia bizitzatiko holan txiki edo holan gorpuztuten aukeri aukitxiek, emuten dago, ez? Eta batez be boteriek eragin gaitasuna ematen da, orduan hori. Ez dauko pixkan nik uste bixak importantia dela, ze bestia espalau aukiko, espalau violentzia hori aukiko, espalau transgresio hori aukiko iten duenak, seguramente ez gauen besta holan biziko, ez? Eta beste leku batian kokatuko gintxuen gu, bai, kokatzen gaitzuen bezala bestelako plaza batzutan. Eta kokatzen gaitzuen bezala bestelako botere harreman batzutan, beste batzukin plaza konpartitzen dugunean. Izan autoridadea gaiti, danadalakoa gaitik, izan adina gaitik, izan azalkoloria gaitxik, izan hankartian daukuna gaitxik, izan danadalakoa gaitxik. Ez, osea, eta ni honena, bai, atzo goizian, Osea, ni nire zuritik eta nire emetik iten dutela, eta horrek jartzen dauen lekuan. Jartzen dauela leku batzutan, mikrorrek ematen dauztan boterea, mikrorrek eta espazio horrek, ez bakarri mikrofonoak, Nik lehen asko usten dauen mikrofonoak ematen dauztala boterea, eta konturat naiz ez dela inbeste mikrofonoa, dela gehiago gorputza, eta espazio okupatzea berak, ez? Eta zelan gorputza jartzea ordanean, ez? Bai, ez dala inbeste altabozak, badala gehiago esaten dugun hori zeine gorpuzten dauen. Oindala urte batzuk goratzen az, eta bebai, ez? Ikastetxetan egiten ditugunean tailerrak eta itxin ditugu transmisio tailerrak, eta nik plaza hori, osea, gehiago bizidot konpartitzetik, ezer erakustetik baino, saiatzen naiz eta, claro, nire autoridadeak, nire adinak eta nire danak, eta jartzen dagoen beste leku batean, ez? Bueno, etengabe hori berrebizetan, baina, galdu dut pixkatarixa, referenteak. Eta kontetan dut ziet, ez? Nik zuen adinak naukonean, arrasatekoan az, eta nik ikusten nituen, rip guztetak jako la jende dana, eta nik entzuten dagoen, eta ez dagoen. Joder, nik ez dut gure olakoa izen. Ez ez dut gura. Eta nik ikusten dituen nire ondoko gazte mutilak, bueno, danak, osea, klaro, espilu iten zotzien danak, eta sentitzen ziren superidentifikauta, eta danak nahi zaubien talde bat euki, eta, bueno, danak, danetik dau, eta zorionez, asteriskoa leku guztietan gauz, eta egon gaitxesan, baina nik sentiruten dagoena izen zen, nik ez dut gure hori zen. Eta korretan naz, gaztetxe zarrian kas baten kontzertu bat, eta joan ikustera, eta ikusi sorkun kantetan, eta esan dauen, wow, izen alda beste modu batzutan. Nik naukoen referenteak zan, edo Laja Talandakanda, edo Rip. Eta
nik ez du guri izan, ez gauza bat ez bestea. Orduan, klaro, identifikatze falta horrek, eramaten gaitzu, etengabe behin da berriz, egiten lehengo aldiz gauza bat munduko leku desberdin askotan, edo Euskal Herriko leku desberdin askotan, eta orduan jartzen gaitzu etengabe resistentzian. Eta, ni momentu hortan, gainera, oin ikusten dotzat eta ematen dotzat horri balio hori, zelan trikitilari sakolan bikotean joaten ginen, eta gu ginen bi neska eta gainera lagunak, eta gainera elkarrasko zaintzen gauena, eskutik helduta. Baina gero hori bai izan da, eta joen nein, eta enamorada de la muerte. ¿Es? Yo ya tengo novia, ya encontré mi amor. Eta egun baten, akorretan naz, soinuakin, eta isa jolasten, hasi nintzen jotzen, bersiño bat egiten, eta yo ya tengo novia, claro! Ez da gauza bera, kantetia gauza bat, gorputz batek ala besteak. Ez zaitxu leku berean kokatzen. Eta ez da gauza bera hori kantatzea oiuka asarretik, edo hori kantatzea ez dakit beste mozino batetik. Ez da, wow! Bomba bada! Orduan, eta horrek eman zoztan nire aulguniak indargune bihurtu alizeteko aukera bezala, orain ematen da berreza, baina, nire baina dauen distortzioa hasierako maketa hortan, eta distortzioa zenbat eta gehiago hobeto, nire bai gure dut izan guai. Prestigioa. Bai, justu esaten gabetu soziologia eta dinamika horrek prestigio bat zaukon. Eta oso arrotza, guretzako oso arrotza ite jakun hori, ez? Gero, etzan bakarri musika, eszenarixua, espazio publikoa da nadie. Soziologia hori beti ibili da enmasa, kuadrilla hundixek izendi, danak izendi oso gizonezkoak, oso talde hundixek, ez? Orden espazioaren okupazio oso modu diferentien iten da. Eta zuek ez daukotzu hor lekurik, ez? Eta nik uste herrixen bebai asko, aurreko baten justo punka eta feminismoaren maingurua inzelako pixkate zonkan baitu barruan. Eta justo jokin azpiazuk esatea ben, makaro, gugarrez resakako belaunaldia gara. 80. hamarkadako resakako belaunaldi, segu 80. hamarkadan gaixoga, ez? Orduen mitifikatzen den mobidea guzti horren resakakua da. Baina resaka horretan iesa zauen, resaka horretan zauzen beste gauza asko, indarkeria politikoa ondisa, ez? Orduan bebai, narrazio batzuk egiten die prestigioarena, baina eraberien oso gogorrak ziren, espazioek ziren, ez? Eta nik uste danok peorrin gauela, ez? Isa punkixaua izen zanetako garai horretan punkia zeitia, punkia asterisko berriro. Eta dibaz niretzako oso potentia ariketa honetan, eta horregati da oso politia genealogiak, ez? Beti zerotik hasten garenaren sentsazio hau da uste patriarkatu daukon golazorik handixena gu lotute eukiteko, ez? Espaduko genealogiak espaditugu esauz, egunero zerotik hasten bagara, claro, indar guztia horretara doi, ez? Dana kreatiboki, dana zerotik eitxera, ez? Eta apurtxo bate, bai, eta bueno, adiz, migren aranguren pixkat hori biligetzen da, neska gazti hauekin, eta la venganza de las punks, ez? Pasau zuzten ekinek, ez? Hor neska gazte bat oindoko bela sortzaile, eta derrepente dator jende gaztia zuri emuten referentzia batzuk, eta jo, deskubri du nituen, punk asterisko talde pila bat emakumezko taldienak, eta esaten nahi, Mikael Aletxe, 56 urtekin guka bentzun izen bagau. Behar bada, movida honekiko jarrera bebai desberdina garatuko gauke, ez? Eta eraberien, da, dios miren agangurenek, eta nahi dut zebirutza jatau potentia dela, zeustot oso lotute dauela, dala emakumezkoak espazio publikotara goia zenean, edo eszelentziarekin jolasten goiaz, edo bestela ikera darriko ez eta jaku ez. Eta dios beak esate hauen punka asterisko hori, eta nik igual hainbaten bizi izan dauena bebai dela, gaizki egiteko eskubide aldarrikatu gure buruei eta aitortu. Hori oso importantia da, ze bestela egixe da, iten goia zen danien, edo espagoia ez dana perfecto itxera, daukoen ansiedade maila izugarrixe da, ez? Eta gero, izpilu jokuen, bestiek ez ditut guztiz igual ikusten. Bai, mediokridadian apropiazio bat, bai. Bai, eta gaina hori mediokre izan, ez? Mediokre izan, ez dut zau, ez da itortzen gure buruari mediokre izateko inungo, eta hori da oso gorra, hori autoflagelazio izugarrixe da, ez? Eta hori zotori importantia da, eta hori genealogia horrek, ez, apru bat, eta igurtzix, ez, estela gainera oso bakartute basauz. Karo. Genealogia baten parte sentirutean etako egiz Mauriziakin eta itxondo zuen oso potentia da zentzu horretan, ez? Guazen aitortzara garela alabak, garela urrengoak. Ez gatozela
Beste da nahi espalitz ez gitzakela egongo, Bai. eta gube bai, ni matreuska salienaz, ez? Eta iruditza eta asko guztetan ze matriuskie oso figura, matriuska ama esan nahi dau, matria esan nahi dau, bueno, badauko bere puntua, baina hau da, egur berdinetik datozen piezak di, ez? Ezin di egur mota desberdinetako piezak. Kaos, temperaturaren arabera dilatau eta txikitu batea egiten da egurra. Orduan oso polita da, gu bakarra ikusi geinke, baina hor barruen genealogia oso bat dau, ez? Orduan bat atarata beste danak batera doi, ez? Eta nire oso polita bentzeta jatzea, guk igual Plasandre bezala edo lehengo lerruen, askotan gauz muñekarik haundixena, baina gu ez gauz hor bakarrik. Ezin da bakarrik. Eta baina bakarrik sentiruko baitzen, ustot ez gau lehengo, indoen ezebez. Osea, zehozeren parte simboliko, abstrakto espadauen sentiru gure burue gorputza, honek espalaban hori ulertuko, ez dakit, honi bentzete ingo nituen indituten gauza asko eta asko. Ez dakit, oso hausien, Bai, guztiz. Niretako ari da izaten oso esan duzuna Mauriziak ez da hori proiektu bezala, ez? Proiektu bezala gainera, kontzientziaz eta aukeraz, erabakita espazio seguruak sortzeko, espazio irekiak, elkarri autoridadia emonaz, eta niri behin sorgin asko dakizien sorgin jakintxu handi batek, esan dutzen behin, eske batzutan sentirutenaz gauzak egiteko goguaz eta dana, baina autoridade falta bezala eukiko balimaneu bezala, eta ez dut gure ausartu gauzak egitera etengabe. Ez que ausartu biherra berak sekulako desgastia eta sekulako minera egiten dozta. Ez dut gure izen ausarta sortzeko. Edo sortu eta gauzakin ondo, txarto eta erdizka. Ez que gure dut, baina kostau itzen jatasko. Ez que sekulako, osea, ez? Eta edo zertarako ondo egingo dozunaren sensazioa, ez bakarri sensazioa, desgastea eta energiza inbertsioa, ze gauzak eitea oso ondo kostatzen dau asko. Orduan, ematean nire buruei baimena gauzak eiteko, batzuk ondo eta beste batzuk ez horren beste, eta horrek sortzen dozta ezin jago nahi, eta ben konpartitzen duen berakin da, batzutan nire buruakin, ez, daukoten burruka hori autoboikoteatzeko nire burua eta dana, baina ze autoridade bionik eta viejonat, eta behitxu, nik emongo ez autoridadia, bat, bita, iru, tan, listo. Eta, klaro, hori autoridadia, zeina behar dago autoridadia. Behar duzu, joazen ematen alkarri, ez? Zergaitik bestela gauz eszena, guretako lekurik ez dauen eszena batean etengabe autoridadea mendigatzen. Eta etengabe performatzen gauzak, ez? Epika hortan eta leia hortan. Ez que igual ez dut guri hor sartuz, ez jati interesetan narratibo hori, diskurso hori, edo sortzeko leku horreik. Ze hortik sortzen dutena, igual ez da momentu honetan intereseta jatena sortzea. Orduan, topetia espazioak alkar babestuko dugunak eta alkarren gauzatxuak elkarri erakutsiko dutzagunak, nik hori txakurgorriak sormen kolektiboakin eta sentitzen nintzen, holako inbidisa haundi bat olan hemen barruan esaten da hola, ez? Zaten zuk edo zer gauza sortu horreti dauko zure espazio seguro kolektiboa, zeinekin konpartitzen duzun lehengo, eskatzen dotasun epaia maitxasunetik, eskatu aldotasun edo ez, eta holako alkar, ez nekixen holako benetan parte zertitzen zinen kolektibo baten izenean zerbait zitzen duzun, ez? Ez dakit. Interesante, bai. Bai, bueno, hemen, joan naz. Horrekin adoz, aitortzaren atako importantia da, ze, gero, sistema patriarkal baten aitortza eremua beti berdina da, eta horregatik importantia aitortzea gure buruai. Ze etengabe sistema gero baten gaitu edo gure gizonen aitortzak bilatzera, ez? Hori da lako modua, ez? Horren oso fuertea da, norbea kontuatzea bai, hori, etengabe hori horren bila gabitzera, ez? Eta fuertea da, orokorrean gizonei bai, gizonen iritze inporta jaki, baina emakume askotan bai, inporta jaku hori da balio sistema horrek eman da, ez? Ordan eraiki biharra da, epur bat, aizpatasun hori, eta gero, emutiakin hori aurreko baten batek esazten, ez? Hori ez, esaldi marabillosua pasiba da, exigitzea den, ez, gorkai, pasiba da, exigitzea den zilegi den, ez? Gutxieneko bakarra, da nien ez.
Osa, esan nahi dut, emun gauza batzutan, bai, baina danien emun besteik espadozu iten, gezurra dala emuten dozu nien, dan ez dozula hartzen, baina askotan zauz hori dana emuten, eta norbean dako ez da esarlek, ez da lekuri gelditzen, ez da apur bat. Eta ustot hori energia horrek konstruktibo-destruktibo ezin dela izan, oreka horretan dantza etxu egula, ez? Guk aldatu dugu apurtxo bat esaldi hori, eta kamiseta eringo dut, esango dut, soldata da hemen ezigitzea zilegi den utxieneko hori. Ai, zehondan, bai, arrazoi. Hortik aurrea pasinue bai asko sobeto antolatu lehizke. Pasinue badauko, falta jaten da niri soldatia da, ez? Bai. Eta gero, musikari zela bai, ez dakit, igual urtetzen az guztiz esaten zabizienetik, baina niri pasau izan jat baita, ez eukitzia, osea, emuten dau, eta nik hau ikaslian gabe ikusten du musikari izatia dela, ja, gauza oso konkretu bat, da hori, eukitzia talde bat, diska bat, kontzertuak emutia, disketxe bat erafan, ez dakite, holako dau ritual bat, eta hori bete bihar dozu, eta ez dauko zuelakoik, ez dauko zu ezer, osea, ez dozu inezer, edo holako sensazio bat nik askotan auki izan dut, ez? Nire burua gutxi hautzat, beste batzukiko edo hori dala eta beti patroi horrekiko neurtu nire burua musikaritzat. Orduan, hori apurtzea kostau jat, niri, igual, ni izate dauzketan hemen, gazta asko ikusti datenean gaur egun ez da, hau pasu ezen, ni beti zebat urte, daukoten eta ontsi, atzoko kontuekin nabi, osea, atzoko konturatu nintzen, ez, eta zentzu hortan, eta orduan hori, ez, ni askotan paseo izan jat, ez tozu grau hau, ez tozu ezabiz kontzertuak emuten, ez da gizia, baina eske ni nire txoko hortan, eta nire zenbat, eguneroko amaz zenbat abien sortzen, eta zenbat, eta pertsona bakoitzakin hor musika, euren musikarakiko ametzak eta bideo horreitan, ez, ibilbide hortan laguntzen eta eskaintzen igual behar deitxungako horreik edo ez, eta horre ze gauza politxak dien, eta ze txikitik eta itzaletik eta isiletik, baina itxen gabiz ez, natezan, eta segatik, oiukatu bihar eta segatik, beti zarata hori biharra norbait izeteko edo norbaiten aitortza hori zuko izan duzun igual, aitortza hori jaso bihar izate hori edo hau itxen eta guztara nago eta punto, eta igual batzutan neukiko gugua gehiago, benga, munduratzeko gehiago, partekatzeko gehiago, zerbait kolektibo haua, strukturala haua itxeko, eta beste batzutan ez, eta segatik ez behimendu, hori, oinormen nau, bixarra euskalo, eta ez dakit, itxendaten nahi, bintzat arrago nire buruakin, eta ez zigortu ze gainera da, hori, ez da nahikua, ez dakit zelena, aipatu duzuen exigentzia horrek, kontu horreik, ez do betetzen, ez da inoiz beharrezkoa, nik nire buruan gan hori asko ikusi dut, eta ostras, nahi hori ben neurtzen, osasuna da, eske... Eta gero nik uste badauela horregatik, espazio, eta odo oso lotuta espazio publiko pribatua, zerrak daukon balioa, zerrak ez daukon, ez? Nik edez musikakin, gainera, ontsen nabiela, zer dande honek, zu goiko balu txikin ibilitako, umetan kantautako da, osea, hor badaube bai, eta solfeon elkarrekin, ja, egixe da. Bai, izuekin, egixe da, hostia, dakorretan. Eta, karo, hori da fuerti, ze, go bizitza guztia goiaz musikia egiten, bizitza guztia goiaz, koruen egon gare, korodanak andrasbeteta dauz. Baina horrek ez dauko baliorik. Osea, segun nun, segun zela, segun nork egiten dauen dauko balixu, ez? Beste espazio horrek ez ditugu bortiz bizi izan, baina hortik irten inbiar izan gare transita izateko plazandreak, bestia, zen momentu horretan zenbaten gure inguruko jendan ebida koruetan. Eta seguramente inok ez dau bere burua ez musikari bezala, ez sortzaile bezala, eta nien ere kuaderri jardi Carmina Burana daki goiti bera. Osea, ez, dakigu japonesez kantuek eta olako gauzak, hor gelditu di, ez? Baina horrek ez dauko prestigiorik, hori da, nola gauza femeninuek dien eta eremu ez dau protagonismo garbirik, orduan horrer zai haue da. Eta orduan da, bada lana eta enpleguak dauka balioa eta horrek mundua aldatze egiten dau, baina hortarako lana dau, ez dana ordaintzen eta horredana sostengatzen dau. Eta orduen hortxe gauz, orduan, ez dakit, apurruan nik horrekin
Jo, nik heltzen dutzat, gako bat iruitz jaten importantea esaten duzuna, eta da, ikasliekin daukosun jardun hortan, bide lagun izatean papela. Ez, zelan, eta hau, zenbat isa dauz, eta dau, Ainara Legardonen, zela esate, ikerketa bat, diru publikoekin subvenzionauta, egon zala hor, intzabela sekulako ikerketa senyora jakintxu horrek, eta zituen datuak begiratu, esango neuk erkidegokoak, Nafarroakoa bebai, diela datuak, eta azkeneko urtietako musikaren maskulinizazioa zenbaterainokoa dan. Ze askotan, sartzen gara eztabaida batzutan, ez dugula, bueno, baina guazen eztabaidatzen, ia musika ez dena maskulinizatuta dauen. Ez dago eztabaidarik hor. Badau zenbakizak, eta badau evidentzia. Jazta. Ez dut gure galdu nahi denborarik, ez energizaik, ez ezer, hori eztabaidatzen. Bale, dau ez dena maskulinizatuta. Ze parte dau maskulinizatuta, zer gaitxik, eta goezen ikusten nun dauzen, ezela esaten da, nun dauzen momentuak, nun arrakala sortzen da. Eta zenbakizek dinue, bi momentu potolo dauzela. Bata dala, eskolatik, ezten ensaio lokaletik espazio publikora egiten dan salto ematen da. Baina, bueno, transitetan dan bide hortan, eta beste bat, 35 urte buelta hortako adin hortan, ja behin lehenengo transizio hortan irabazi daubien andrasko zati, bueno, gutxitxu prekarizatu horrek, barriro daukola, hau Mirena Murizak esate zauen berak, astero erabakite zauela bertsolari gure zauela izen, ez? Eta dela etengabeko aukera bat, osea, ni bebai zintzen dut hori, etengabeko erresistentzian kokatzeko aukera bat bezala, ez? Hau, ontatik eta ontarako eta hemendik bizi gure dut hori bat. Bueno, baina esaten dut zena, bigarren hori dela, amatasunak zeharkatzen gaitxuenian, izen amazarelako edo izen ezarelako edo izen dena dalakorako, porque amatasuna zeharkatzen gaitxuen adin hortan, ez da bakarrik amatasuna zeharkatzen gaitxuen, zeharkatzen gaitxuzte, bestelako dolu askok, bueno, bizitzako momentu potente bada, doluak zeharkatzen zaitxuela, ez? Eta hor aukera egitzen dit, baina, gizonezkoendako momentu hortan, prestigio ematen dauen zerbait da plazak, eta andrazko ondako, plazak ematen dozkuna desprestigioa da. Eta ordan hor, omen dau ez hor, zenbakisek dinue, hor dauela bigarren bat, bigarren gako bat. Eta ikerketa da kuantitatiboa eta kualitatiboa, zituen datu pila bat jaso, da, oza, publikoa da ikerketa, da, luze-luzia da, baina, oza, zoragarria da. Eta gero, oza, kualitatiboa baitzabe, bebai zituen elkarrizketak, eta tara zituen ondorixo jokin gonzan hor bebai lanian, bueno, total. Iruditzen jatela, nahi balin badugu, ez dena maskulinizatua, hain maskulinizatua izteari itxi, izen aldala eragingune oso potente bat, eskoletatik, edo musika eskoletatik, edo ensaio lokaletatik, edo dalakotik, plazara, espazio publikora egiten den transizio hori. Eta hor eragiteak aldatzen dauela, ezinbestean, aldatuko dauela estena, porque zein behar dugu. Ez da behiratu hau estena dela kakasar bat kanona beteten ez dugun hegemoniko ondako? Ba ez, guazen zer inaldugu plaza izeteko bizigarriagoa, berdinzaleagoa eta justuagoa, danontzat. Zure ikasle danentzat. Bueno, igual, jo, eta bidela, eta askotan transizio hori iten da bakarrik, zaintza barik, sekulako vulnerabilidade emozionalakin, nik musika eskolan egon izenaz, hango entzunalizetan entzuten, eta ikusi ikasle bat, negarrez urten aurretik joten, eta zer duzta, mesedez, ez deigun jarri 10 urteko ume bat jotzen danen aurrian horrelako estresetan zidade nibelakin. Ez que gero zer nahi dugu, benetan nahi dugu plazerez bizitzia plaza? Ba ez, hau behar dugu zaintzatik eta guk egunken gure klasian jarri txorla kartal bat, akatsak onartzen dira. Jazta, sartu hortik, ez dugu zertan ondo jo,
Ze politiko da, bere horretan. Beitxu bere horretan, ez? Bai, guztiz. Eta orduan, eta ingenun tratu bat ikaslekin, eta zan, bueno, ez, askotan ematen dau musika eskoletako entzunali izetan, kontzertuetan, eta izetan dela askotan, espazio publikora lehengo egiten dan jardun hori, egiten dugu gure epaierik zorrotzenekin, gurasoak, eta irakasleak, eta benetako autoridade horrekin, hemen dana, eta jotzen zerbait, edo egiten zerbait, ez daukuzuna sekulako seguridadia ondo ingo dozuna, gehienetan bakarrik, sekulako esposizio mailarekin, horrek suposatzen dauenakin, eta horrek emozionalki suposatzen dauenakin, gaizki egiteko beldurrarekin, beldur errealakin gaizkitekoa, eta momentu hortan gaizkiten bali badozu, jauziten zara mundutik, eske holan elugara plazara. Eta ondo, ikeragarri ondo eta ikeragarri azkar jotzean horrekin, ez? Nik goratzen da, esaldi bat behin da berriz entzuten dagoela. Jo, eske superondo joten dozu, Inés, jo, eske superondo joten dozu. Jo, eske superondo moten jatzu, jo, eske bueno, ez da jo biozu trikitixa biolina jo biozu zuk. Osea, etengabeko, ez? Nigandik espero dan horren burrukan, ez? Eta hau, bueno, nire bizitzan momentu askotan pasatudan zerbait da, ez bakarri musikari bezala, baina, nire kasuan horrek zeharkatu nau, profesionalki bezarkatzen nagoelako, baina... Eta hori adolescentzia, ez da gitea guan ere bizipena da, eta honi be, eske gorputzarena bomba bada. Ze gorputza transita, gorputzean goia ez mundutik, gorputza hontan, hau da daukoen territorio bakarra, ez? Eta nik edez, plasandre errekuperadot politikoki asken urtetan, baina ni nire etxe guztien dako plasandre bat izanaz gaixona zenetik, nik kantue gaixonitzen, espektakulo montetan. Eta ez dut sekula dauki horretarako bildurrik, adolescentzia heltzen dan erarte, gorputza desarroiatzen janten erarte desarroiatzen dan moduan. Eta orduan horrek iten duz, frenazo ikaragarri bat, espazio publikoen koloketako nire buru. Eta hortaz berbait, mira, emakumeak estelentzia bai, baina dauko violentzia dauko gure gorputzen kontra, dala alusinatzeko. Eta kanonak dauko izugarrizko lotura nola representeta garen emakume bezala du gure da. Orduan, emakume potola hiletzu bat, 13 urtekin, nahiz da jakin eta guztau edo zar gauza, ez da utopeko zeiegitasunik esarreiteko. Eta adolescentzia gara hori oso komplikaua da, ez? Ze ustot emakume pila batei, beldurrak areagatzo jakun bezala espazio publikoan, ez? Horrezaten da, umiek 12 urtera arte danok gizon eta emakume bildurrantzakoa ditugula. Eta adolescentzian hasten garela emakumeok espazio publikoa kriston bildurra garatzen, gizonezkoa galtzen, ez dala oso ona, bez hori. Osea, ez, baina modu oso diferentean sozializatzen ditugu espazioak, baina oso lotute dau gure gorputzak sistema mierda honetan hartzen dauen seksualizazioarekin. Eta orduan horregati da, emakume bat ikusten danean publikoki, lehenengo komentarioa bere talentua baino lehenago, eta nahi dauenak esango da politikamente kontrakua, baina da bere irudi fisikoaren inguruan da. Orduan, fangeike politikamente korrektaz esaten ez dela hola, baina hola da, eta violentzia hori ikaragarri bizi dugu. Eta emakumezko nik uste dut hori daukola kiroletan gertatzen da, osea, publikoki gure gorputzak agertzen dien danean, hori dana oso nabarmen dago, ez? Eta guztat hori oso potenti dela, eta geho, nik hori esaten dut, neraitak espalau kantauko nik ingo nauen? Osea, bebai hor momentu baten, bakoitza gure genealogia personala be baditugu, ez? Da niretzak hori, bai, usen zeiken, bueno, ez deten, jode, banipe, bai, hostia, ez? Espanauen hori auki ingo nauen, eta fango nitzen nire min guztien kontra eta hori dana iraultzera, jode, seguramente, ez? Baina ustot hor dauela bomba bat oso potentia, ez? Eta adibidez hori, asko maiteoten plaza gizon batzukin, igual garai berdinen komplejo berdintzue garatu, eta justo musika eta estena izan da boterie mundutziena. Osea, ezaugarri berdinak auki, gizon mutil, plaza gizon, potolua ez daki, tio buena izateak ematen dutzu, baina beste gizontasunien dauz rol asko emuten dutzuena prestigioa, ez? Eta nahiz da fizikoki ez izan kanonekua, badaukotzu hori transitetia. Baina gure kasuen oso ukatuta jaku edo ukatzen dutzagu asko gure burua, ez? Eta nik horretik gaur eguneko neska feministak eta gazteik ikuste ditutenean, bai, jauztea, eta mika, zehose... Neri bai, eta emate utziet eskerrak hastien bostaldiz, Osea, benetan, nik nire referente feminista gaizenak, bueno, gaizenak hitz potolua da, baina asko, ni baino gaztiauak die. Teritze jatori oso ederra dala.
Benetan, eskerrik asko. Jataztuko 2016ko gaztetopagune bat, gego zen azkeneko kontzertua izango zara niretzat, ni aurdu ninguenan, eta ez dakit, niretako esanulako despedida epiko bat, mundutik, mundutik, erditzera, eta bukatuko da nire mundua, eta benetan uste nauen, eta baina, ez Juan, bueltauko naz. Bueno, hau urte askotako terapia izena gero, bueltauko naz, gero bueltau nintzen nian, ez honetako lekuri, me cago en la leche. Ez nauen uste baneri hau pasako jateni, bai. Ze landa honetan ez dago ezedentzia bat, ez dutzu munduak itxaroten, ez munduak ez dago itxoiten. Baina ez ninduien hortara, hori beste meloi potente bada. Emakume referentiak bai, eta nik gazte nintzeneko gaztetopagunetan hitz egiten zen politikari buruz. Eta ni joan nintzen azkeneko topagune hortara, joan nintzela kantatzera hitz egiten zen feminismoari buruz. Eta niretako niri horrekin zuztan buruan estanda, esan dagoen, gauza importantea zan hori, borroka importantea zan. Ze guk iten gauen burruka presoengatik, Euskal Herriagatik, etarengatik, gauza pila batengatik, ez? Klaro, zenbaterainoko, eta gero hori nipe, klaro, eta niri horrez zelan zeharkatzen ninduen, nundik zeharkatzen ninduen, nunkokatzen ninduen, ez, borrokatan. Eta, klaro, gero, nigoratzen da, gora borroka feminista, txabal! Malkue? Bueno, bai. Eta gero ikustia horrek zelan aldatzen zauen espazio publikoan okupazioa, konturatu nintzen, gozeko lehenengo kontzertutan, lehenengo filan zeintzuk egoten ziren, eta zeintzuk ez, eta segaret izauen utxunea, eta nork okupatzen zauen espazio hori, eta nork ez, eta gero, 10 urte berandu hau, zeinik okupatzen zauen lehenengo filetako espazio publikoa. Eta hori zoragarrizia izen zen. Eta hor apropiazio bat, ez da, klaro, ze hor, ez? Balio deixiela gure zaurisek eta gure orbainek, klaro, apropiau behar garela, igual, ez? Igual esaten dizen doztienia, referentea, eta horatzen da, esan dizen, ez nintzen referentea, ez? Zolan, humiltxasunetik bezala, eta guztiz humiltxasunetik bezide referentzialtasuna, baina bebai arduratik. Klaro nazela referente, eta klaro zuzarela referente, eta klaro zuzarela referente, eta klaro nik okinutela referente nire mama, eta nina zela nire seme alabendako referente, eta klaro garela elkarren referente. Eta behar ditugu danak, eta alik eta nitzauak hobeto, eta alik eta, ez, danak, nik behar ditut, nik nahi ditut, anari eta kainakai, ezken nahi ditut bixak, ez dut aukeratu nahi, klaro, ezken, eta, bai, eta, milarekin nileanean dago, klaro, basan gara, Euskal Herriak perrea desan gehiago. Eta punkaren adizkenetako abiz aurreko mainguru hori oso potentia izan zen, baina herri honetan holan gorpuztia, ez da bai da, baina momentu baten, igual, miren aranguren da jokin azpiazu, feministak kuadro politikoa da, hori da oso gauza jarratua. Gaur feminismotik oso rol desberdinetan espazioak gabitz, teronez hortzaileek diebe bai, baina eziken daue, kuadro politiko edo, modu politiko baten berbai. Fanija, segure nagoen esatia? Mai inguruan, miren eta jokin. Bai, baina, feminismoaren inguruan, ez da, punka, eta punka bere horretan potentzialki bai zaukon feminismoa irensteko kriston antisistema, tripas, estetika, bere horretan, artefaktu ebera, mugimendu ebera oso potentia esan. Baina ez da hain beste trastendidu, eta berriz, reggaetoia, trapa, beste gauza guzti honek, gu hemen erdigunetik gabitzena, sekundariotza, terziariotza, klase ikuspegi ikaragarri batetik, razista eta hola, feminismoa sartu inda. Aldarrikapen feminista sartu indie, gorputzan hitzak sartu indie, LGTBI eztabaidak sartu indie, beltzak, txinatarrak, arrazializatutako jendia sartu inda. Bestinez, hain potentia, hain transgresoria zan pose radikal bat, baina transgresiorako oso kimatuta, eta berriz beste mugimendu honek datoz,
benetan mezuek sartzen, ez? Eta momentu baten, etako importantia esan, gero Arix esan, baina gaztiek eta ikusten da gauza asko egiten dabitzela eta baliabide pila bat, baina adibidez mai inguren bai urtetesan, movida guztia bai komunitatea sortzen dauela, ez? Osea, punka etzala bakarri musika mogimendua, zara komunitatea bat. Eta feminismoa berdina da, eta nik uste honek guretako antidoto oso importantia izan dela, mundu eskola komunitate bat eta lur bat gertatzen jakun gauzak, ulertarazteko, sentiarazteko, elkarrekin egoteko, ez? Eta netako oso importantia da. Ze ikusten ditugu, komunitate desberdine datozela, baina komunitatean beharra, ez? Bestela oso bakarrik egin ditugun bide horrek, ez dakit, gainera oso, eta igual adina bai, baina, eta igual bide honetan sortu dalako uholde hau, uholde honek edo latu hau gu, heltzen fangaren. Baina, ez dakit, Iaski Serrano bat orte baina garai konkretu baten, movida guztiatan dano bat indu. Bai. Izango gara exagerada, estaremos lokisimas. Dano bat indu. Dauko, esperientzia eta gorpuztu eta gauza pila bat, eta gaina emakume boteretzu epe bai, eta momentu baten, leku hau marko honetan kolokau garenien eta elkarbegiratzen jarri garenien, esan dugu, Wow, neskak, segatuz, zer motxila dakargu, ez? Eta nik uste komunitate eta marko horrek laguntzen duzkula mordo bat, hori, ikusi eta ikusi ez dana nik beti erabiltzen normarena, ez? Norma normala da araua. Eta normak ez dauka esplikatua izan beharrik, ez? Gainontzeko guztio gabitz espliketan gainontzeko dana, ez? Hor dago, ez? Bizkat norma ikustarazteko importantia, ez? Bai, ez dana ikusten, osea, ez da, diferentziak ez barin baditzugu, ez badaut biztan, etengabe, invisibilizatuta gelitzen dira diferentzia horrek, eta orduan diferentzia horrek areta gehiago zapaltzen dau biena, guztiz adoz. Eta norma esaten zauen, ezken piztu doztazu zerbait, baina joen jatu. Zer dan gero, etorri gara hitz egitera, gauz hemen musikaria garelako, ez da, eta bukatzen dugu feminismoaz hitz egiten. Ematen dago hori dela gure autoridade esparru zile gisa, ez da? Hori... Jartu da. Transversala da, bai, orduan dana. Claro, argi dau. Antidoto da neinean, bizitzako esparru guztia gabitza ontatik iten, ez daukola momentu batzuen, ez beta horrekoak balken nimiko ditugu, baina eraberrian, justo musika gaina berezik oso politikoa dela iruditzen jatez, eta oso potentie. Eta esan duzuna, eski asko aldatzen dago ez denak, gorpuztiek, gaur airera goiaz, baina gatoz, lurrien koloketa garelako, gabitzen genditzen, baina ustot importantia dela bai bi plan horreko, hauai kantetan bukatzea dolako zerbait, aprobat horre lurra emuntzeko baina. Bai, gisa da. Baltzan da zela dineure. Baltzan da zela dineure. Baina biharren hautzak urtetagako, Bai, eskerra feminismoa, Niri bai eman dozta herramienta asko ulertzeko gauzak, errua eraisteko eta nire tarak bezala bizi ez izetia gero oztopua violentziak edo nire bizitza aukera batzuk, Ze punturaino nire ez dakit, nire heteroarau aukeratua da, eta hori da heldu zanean nire ondora, esaten da beni, klaro, tío, claro, ez? Zelako melonazuak ez. Claro, bueno, hori harrapatu nago, kasi gizon zuri batekin eskonduta, egize esan, ondo dokoten gizon zuri hau, bia honezkero igual ez dugura aldatu, baina, oin berriz aukeratu behar bali man hauen, claro, baina norberak aukeratzen dau aldauen momentu hortan, eta hartzen ditugu bizitzan alditzugun aukera bizitzako momentu hortan, ez? Horrekin be, niri pakeak eite bat inbandozta bai feminismoak, Ze esaten zauen azuk, zelan konturatzen zabizen oin bizi izan dituzun violentziak, musikari bezala. Niri hori pasatu jat, eta berriro zauriak zabaltze bat izen da, eta gertatu izan jat, hasina zenian bilatzen zaintzakin sortzeko espazioak eta praktikak eta hori bilatzen, konturatu naz, zenbat aldiz horren gabe egin duten, eta horren gabe esponiru nazen. Osea, konturatu nazenean, zer modu zauz, eta bezarkada batekin, igo nazenean ez denatokira, zenbat aldiz, hori
inoiz entzun barik edo zankadila baten ostean igon da izen estena tokira. Ordan, klaro, behiratzotzan nire burua eta esaten dut, bueno, osea, behiratzen dut Inez gazte horri, bota jantzita eten gabe, eta esaten dut, klaro, eske zeran erantziko zituen bazuk botak. Eske zinen joan inora botak erantzitza. Ose, ja superviventzia kontua gaitxio bai, ez? Eta gero horrek zelan hain zaurgarri, eta gero ze exigentzi xamaiakin, zelako empatia gutxikin, zelako zaintza gutxikin egin duten ibilbidean partea handi bat. Eta hasi nintzenian bizitzen, sortzeko beste modu batzu, esan da, tomate daukoten hemen, ez da? Eta ulertzak eta feminismoak eta bai eman dozta, lehenengo hori ulertzeko aukerat, eta onartzeko, eta nire buruai baimena emateko, eta gero hori dana aldatzeko eta beste modu bat eta beste praktika batzuk eraikitzeko tresnak. Ematen do feminismoa bakarrik ematen dozkula, ez? Eta ez, niri feminismoak bebai ematen dozta erramientak aldatzeko gauzak eitzeko moduak. Edo behintzat saiatzeko beste modu batzuk edo kuestionatzen gauzak eitzeko moduak. Zergaitzik ez, nik usten dauen nire sorkuntza libra zala eta tururu izan da nire sorkuntza libra, nik inoiz ez dut oin arte. Azkeneko goratzen zarete 2016ko hil nintzen, artistikoki hil nintzen topagune hori, hortura arte, nik ez dagoen abestirik sortu, ez balin bazan abesti hori merkaturatzeko plan batekin edo gero emaitzari begira, edo hori gero gainera emaitza eta emaitza publiko bat izeteko eta epaitua izeteko eta hori dana, ez? Claro, horrek, zelan ez da hori egingo nire sorkuntzan, zelan ez nauen autozensurauko, zelan zenbaterainoko nire erabaki kreatibak izen dien libreak, zenbaterainoko, ez? Eta oin sortzen nabilela beste modu batera, esaten du, ez? Eta, bai. Eta gero, izpilu jokoena, joa akorda bengonaz deiabuak dauket, baina bere egunean, inotzen dela urte pila bat, ez da niko zen hasitxe hongo zitzen honeske gozen. Eta aeden ebien hilanien, teknikari bezala. Eta orduan, gure gauen musika eta euskeraren inguruan. Musika eta euskera, beste bat. Beti, sujatu zapalduetatik. Venga, musika, boterea, venga, euskera, ez toko botereik, aber zela itxoen dauen bixek, aber zein den, ez? Eta ni momentu baten zelan gainera galdetu inotzun, ez? Zelan, eske gau solfeotik gatu, eske gau zitza guzti alkarra zautzen du, klaro. Eta galdetu inotzun, klaro, zelan musikari zure burua, ez? Eta zu momentu hortan behin zuztezun pixkatola impostorarena, bueno, ez dakiz zer, eta zu idazle bezala botaztezun, zapla. Neri izaztezun da, ni gatu nintzen flipauta. Bai, ama, bai. Bai, zekano, esan rol berdinetik, eta kao, ni adolescentzian horrek zien gure rol publikoak holan kokatu gintuzten herri mailan, ez? Zuek zetozien hori, eta nien entorren urrosuno pare bat irabaztetik, presentetan itzela, esatengo basustien komiki bat ingo novela tranquilamente, kantaria, baina esan ipuin bat idazti, orduan ipuina irazi nahi, eta orduan ja, gartzezare, Arrasate presen idazle bezala. Eta orduan ja jendeak nor bezala esautu zaitu ja, kategoria horren, orduan, emaitza, prestigioa, eta orduan, jende guztia bebai azten da, norbeatkin bebai berbaiten termino horietan. Eta nik oso garbi ikusten nagoen azugan, nik nire buruan, enoken ikusitzen ni por el forro, nik izan esaz la presiño bat dela letxe. Eta nina bilidazle izatea esiten bizitza guztian. Zen esi da, joño, bi ipuin irazina lidatzen dituela, ez? Baina hori ez, betiko zera hori. Eta ustot importantia dela, zekao, hasiera horretan, kolokau zaitxuenien, zerbait ikustarazteko David supresionatzen, orduan ez da idatzi gozatzeko. Ez da hori, espektatibia beste bat da. Horren pixue da, tremendokoe, nik ez dut gozatu idazten en la vida. Batez gainera usteot garai horretan esarri jaten eta horregatik idatzi dut kantu ekiten eta beste modu baten kanalizatu dut eta talde mailan defendiruten seguramente nik horien okorlako kolokauko, baina horrek hori publikoki prestigio emango dutzun gauza baten pixue jarten badotzue, wow! Netako oso, entza garai horretan oso gogorra izan zen. Izpilu jokuek, zaten nahi, herri honetan, muturra agertzen hasi ditzen nahi, eta gero, badan noi ez, jarri jakun hori, ero ez dakit, bai, ditxak ordeunaz. Ditxak ordeunaz. Da, dibes hori bai da, betxu beste, horregatik Plaza Andrea, bai dala, iruditzen jatela modu oso guai bat impostoraren sindromeari erantzun bat emateko, Eta alde itxeko eta hartzeko, bai, ez? Eta, claro, bai. Ja danez, olako, zera da, titulo generiko
ageriko hau bat, baina ez alain bakarri sentitzen, ze beti dauko zu onduan norbait, apurtxo bat Plaza Andre dala. Edo, igual, ez zure jardute eremuan, baina bai beste jardute eremu batean, guztiz Plaza Andrea dala, ez? Eta gero ofizialak dien kategoriaten, ez duten itxen bat bera bez. Baina hori bai da... Kasetaria, naz kasetari, ikerlaria, beste antropologoa, karreria duko, eta musikari, 8.000 gauza ga. Klau, zein bio bakoitzen ze matreuskaren fitxa desberdina eta nabat ga, baina oso zaila da, ze prestigioa dukun tituluaren araberako gara, sozialki. Orduan, hori super komplikau da. Zu gaina esposu hor... Bai, eta niri be, zentzu hortan, musikari bezala, beti haundi gelitzen jatela, pentsetan dut, ni musikari nazela esatia, ez daukotelako titulo bat. Ja, eske... Ze, egon nintzen konservatorizioan be, baina ez nahon bukatu zen ere azken urtean be, eukin hauen pertsonalki oso... Bueno, aukera bat esango dut, aukera bat zelabait gelditzeko, eta nire begira jartzeko, eta usnartzeko, eta hartu inagoen aukera hori. Niri, kasu honetan niri beti nire azalak emuten duzta aukera horrek, dermatitisak indolan oso transparente nazela esaten dut ni beti oso gardena. Ze agerikua da zela nauen orokorria nola emozionalki, barrutik sentitzen abien. Daukina honolako zera bat, justo konservatoriora jateko be, erabaki sartzea kosta egin jaten, ze beti be aukeratzerako orduan, segurosun ikastia edo zure bizitzen osun gustoko, musika, bai, neska, bai, gustoko dut nibe, bai, baina nahi esaten ze ikasi biosun zer iso, ez? Hori jasotzen egon erantzunak, bai, eskolatik, orientatzaileen gandik edo bai etxian, ez? Orduan kosto jaten hori, baina nik inoan magisteritza, eta gero esan egon, baina nik musika gure da ikastia. Gure da, sakontzia benetan, musika sortziaz gain eta zeraz gain, gure dut jakintza hortan murgiltzia, gure nagoen. Eta instrumentuan jaiotzia bezala, eta banauko narro hori, eta benga, zaitxik ez, da horri ekin notzanian, baina ez da gizon horretekin, eta azkenengo urtean ja, nire osasunak, aukera hori ez, eta zena, ostia, baina... Eta bai, hartu inagoen, eta orduan ez dut inoiz bukatu, ez? Eta horra hasi nintzen ibilbide sakoman ere buruakin be, entzuten, ikusten, gauza sakonetara begira, eta, geldialdi handi bat zentzu hortan, baina hori, ez eukitzia titulu hori askotan astun nazela itxegat. Eta ez dagokidala niri musikari nazela esatia ez daukotelako. Eta hortik neurtzen da gero baita asko lanpostu baterako edo plaza batzutarako zure gaitasun hori neurtzeko eria ez, baina eta ni musikari ni ez naz, eta beti komplejo horrekin be bai, eta askotan ondion eta ni ben ere akademia propioa zahaldu nagoen, eta ni ben ere kezkakin esaten baina nik balixoko ote dut ez. Ez daukot azken urte horrek egozten dutzun titulu hori, baina ni badukot ibilbide bat, badukot jakintza bat, titulu horrek ez duzten amuten, nire bizitzak emunduzten nabe bai, ez da bakarrik, ez dakit, akorde bat, da nire bizitzak, nire jartunak, nire harremanak, nire, ez dakit, emunduztien danakin nator, eta gogua dukot ontarako, eta hori ez da nahikoa ba. Baina, klaro, gizartetik, parametro horreik... Euskaraz adibidetako hori, oparitxu sustienen, eta guai oparitzen dutzuenin kontzeptuek, eta hartu josunien, ez? Eta esan nagoen inbiu, arituari, aritu aldarrikat, adituak ez? Aritu titulu. Aritutasuna, aritzia, bumi jako zeia egitasuna. Zenbat aditu dauz ez daukenagen inpoinetera idea zebena, esan nahi dut. Tituluak, bakigu, ez zenbat jende daukogun inguruan fersta eta ez da kapasa izango inoiz ingelesez hitz egiteko, ez dako zer ikusirik, ez? Adituari pixuak kendu, daukula estelentziaren roi horrekin oso lotuta dauela, ni haustot momentu baten badibes, impostorian lekuti berbait joten nien, esatutara, ja 40 urtekin janik ezin jotan. Osea, momentu baten, ulertzen dut nire emozionalitatea zein dan, baina daukoto eta piku urte bizkarrian, aritxuenaz. Orduen, ezin naziako loka... Baina beste autoridade bat ematen dut zadinak, ez da? Eta beste, klaro, hortik senyora bat nazela. Klaro, neska, ni ez naiz neska, ni senyora bat naiz. Eta fuerte, askotan, koloketa gara gure minetatik eta referentzialtasunetik, eta batzen zaten dut, venga, nahiko izango da, trampak ikan ibiltxea bebain orbean buroe baian, nahiko izango da, ez. Eta ordan hor da, uste, aritzearen
Kagoen diet, dik edo zein instrumento esku hartzen hartu eta etxan doztiaz emututzen ur bat, dela letxe, hori espadone Claro. aditu izetie, etxainat. Neri bepasta jate, nik nire buruari kaixo inez naz eta musikaria naz, izen da aluntzarik eta bat, bai. Potentia. Bai, bestela beti, irakaslea. Ez, irakaslea bada traje bat eroso hau. Eroso hau. Eskotan esplikazio gutxi egon behar dozuna, Nahi pasau izan jat, egon musika eskolan lanean, eta etorri nire ikasle baten guraso, eta zure zetan iten duzu lan? Wow, markatu? Wow. Eta gero gainera, lana, enplegu, eske identidade sozialan parte super importante bada. Ni gaina herri hontan hau esatia da beste zabaltzea, beste melonazo da kristona, baina... Baina hau gure motxila da, Hau da kriston motxilotea, ikusi duzu formalen antzerki obra? Ez. Bueno, joan ikustera, ja. Bale. Hau da titularra, hau da kriston motxilotea. Eta gainera, herri zarra gare, dauko lehen komenteta gauen instituzio ofizial guztien pixua, familia, kuadrilla, jo que se, tabernie, mobilute garen movida guztia, hau ez? Bai, punkia, kooperatiba, hau. Eta gero ja pasetan gare, enplegua izatera, gure definiruten gaituen hori ez, jendiek normalien hori irakaslea, kasetaria, enpleguek emuten dutzu nor izatea. Hori da movida bat, nik horrekin daukot oksimoron bat bizi dut, que te cagas. Jarte ustenen leku ofizialetan nire, benetan soldata emuten duztenaren araberako naz. Uau, ez da, pasada bada, eta guztiz normalizaute dauko hori. Guztiz, eta da hori musikari, ez behitu hitza beze politia da euskeraz, arixe dauko, ez dauko musikadia, aritu da, ez? Eta ordez, eta hostia, Plaza Andrea bezala, berez oso termino, dinamiko, bieko lauke, ez? Baina, bai. Bai, eta gero, iruditzajat, eta igual, laster joango garen izizten, iruditzajat leku polit bat urteteko, Osa, musikari izeteko modu asko dauzela, ez daula musikari izeteko modu bat eta bakarra. Eta hori iruditzajat dala, osa, erreferenteak eukitzearen hori ez, behar ditugu musikari izateko modu desberdinetako referenteak. Osa, nik azkeneko posturtetan indot lan pila bat musikari bezala. Eta konturatu naz, badauketela musikari izeteko beste modu bat, ez dakit. Doku baterako soinu banda bat eitea. Konturatu naz hori dela musikari izeteko modu bat oso guai. Edo antolatzea erdi kontzertu, erdi tailer, erdi musikoterapia esku hartze kolektibo bat, familia xentzatu miekin. Wow! Bada musikari izeteko modu bat oso guai. Edo alduntze tailerrak nerabeekin, edo alduntze tailerrak espazioz mistotan, edo jabetza eskoletan, alduntze tailer feministak musika erramienta bezala, eta horre dauko asko plazatik, dauko konpartitzetik, dauko sortzetik, dauko musikatik, dauko eragitetik, dauko terapiatik, pixkatxu bat bai, eta ez? Eta esan duen, klaro, tio, eske musikari izeteko ez da modu bat. Musikari izeteko ez da gaztetxeko esnatokia ez da, eragite esparru bakarra. Orduan, nik behiratzen dutenean, duela 30 urteko inez hori, 25, esaten dago eta, esaten dut, klaro, eske zuri saluzotzu musikari izeteko modu bat eta bakarra zauela. Baina ez da, eske musikari izeteko modu asko dauz. Gero nabilzoi bixoi entzuten zen bidea, ez da? Jende gaztiakin lan eitie, justu esparruan eta praktikan. Movida guztiak gorpuzten, ez? Oso guai. Oso guai. Eta momentu bat oso guai konpartitzeko gazteekin. Bai, eta iruditzajat bebai feminismoa gaztei bebai ematen dutziela erramientak munduari begira beste modu batera jartzeko, ez? Ze adina bezapalkuntza bada, eta ez gizona ez da bakarrik generoa, gizona gauza asko gorpuzten ditu, eta gaztea autoridade gabeko, eta ez? Oin, azkeneko urte honetan geritu da, nik uste dut oso agerian. Gazteak etxakus inporta, gizarte honei gazteak etxako inporta, ezebez, umeak bez, baina bueno, umeak ez da bain beste molestetan. Ez, mintzat umeak ondino tiernoak die, baina gaztea, ja ez da tiernoak, bez? Eta zarata iten hasi die. Eta orduan, eta ez,
Adultismoan instituzionalizazio oso brutala. Bai, ordan feminismoak ematen da hortarako rekursua bai, eta ez dakit, nik ikastetxetako tailerrak eta bai berez transmisio, euskal kulturaren transmisioan markoan barruan dauz, ez? Baina, ikasten dut tailerra askotan esaten dut Inez naz eta musikaria naz. Bai, ondo entzun duzu, Inez naz eta musikaria naz. Eta hortik tiratzen dugu, eta gero, zer da euskal kultura, eta zer ez da euskal kultura zuezan, eta euskal kultura da gu nahi duguna izango dan hori, euskal kultura gu gara. Klaro garela, zer da euskal kultura? Atletixa? Zer da euskal kultura? Eta zer da musikari izatea? Ba, hori ez, kanon hori deseraikitzen dugun denean, eukiko dugu leku askoz jende gehiago, orduan justo hoa izango da danondako, eta hor daukogu danok irabazteko. Ez dakit. Que duela gota urte arrasaten gorka urbizu ere esan izango musikaria. Bueno. Ba, ez bien. Bai. Hone, bien lapixka porobiltza da, baina bai da egitza esan, ez dakit jasen badenpora daukoen, baina igual da bukatzeko, eta ez duten sekula esan, eta uste tola bukatze toketan dela gaur, nire behintzen bai, musika izenaz, euskal kultur gintza da, eta herri kultura da. Claro. Bai, musikari izenaz jartu edola esatia, hori bebaga. Hori bebaga hori da. Ez naiz hau, baina hori ba naiz. Hori guztiat hori besterik ez. Bai. Haupa, Maurizia. Haupa. Gure aurretik, beste batzuek egindako bidea ez ezagutzeak, egunero zerotik hasi beharrera garamatza. Eta horregatik dira hain garrantzitsuak, gaurkoa bezalako elkarrizketak. Genealogiak, sareak eta erreferentziak sortzeko. Gazteontzat, aurretik aritutakoak, eta senyorentzat haien ondoren datozenak. Entzun diezaiogun elkarri, eta balio dezatela zauri eta orbainek datorkigun bideari jarraitzeko. Sukaldean, gure artean sortutakoa, plazara eraman alizateko, gure gorputzetik eta gure autoritatetik. Bagatoz!